Kimuts, izakien astea. Bazen behin, Aiako harriaren txokoren batean, basoaren erdian bizi zen iratxo maitagarri bat. Kimuts, natura maite zuen, eta basoko izaki guztiekin harmonian bizitza gustatzen zitzaion. Egun batean, basoko eskolara joatea erabaki zuen, basoaz eta naturaz gehiago ikastera eta lagun mordoa egin zuenan. Kataxulo leizean biltzen ziren denak, eta Amalurrek laguntzen zien inguruko sekretu guztiak ezagutzen. Natura gozatzen eta errespetatzen ikasten zuten. Jolasten, abesten, maitatzen. Kimutzek izugarri maite zuen eskola eta eskolako lagun berriak ere bai. Gogoz jaikitzen zen egunero gozaldu eta jantzi ondoren eskolarako behar zituen gauzak hartu eta Kataxulorantz abiatzen zen. Amarekin, aitarekin, amonarekin, izeba auzobekin edo zaintzailearekin. Berdin zitzaion guztiak maite zituen eta guztiekin egiten zuen gustura bidea kantari. Goazen azkar, korrika eskolara, lagun guztiak gure zain, egongo dira jada. Jolasten, ikasten, jolasten, koloretako mundu bat marrazten. Plastilinazko ametsak, ez koloreak, nahi dugunean bihurtzen ditugu koloreak. Lagunak eskutik heltzen ditugu indarrastuz, bizitza dantzatuz eta zoriona abestuz. Jolasten, ikasten, jolasten, koloretako mundu bat marrazten. Jolasten, ikasten, jolasten, koloretako mundu bat marrazten. Kataxulora iritsi eta lagun guztiak agurtzen zituen gustora. Amalur ere maite zuen naturaz ia guztia zekien eta goxo azaltzen zien. Izaki guztiak maite zituen. Astero, gai desberdin bat lantzen zuten eskolan. Zuhaitzak, landareak, harriak eta bar. Baina aste hartan, gauza oso bereziak proposatu zien Amalurrek. Izakien astea ospatuko zuten. Baina, zer da izakien astea? Akerrek zalantzati. Izaki desberdinei buruzko gauzak ikasiko ditugu aste honetan, Amalurrek goxo. Eta ze izaki? Norak? Zuek izango zarete aste honetako gaia. Baina gu badakigu zer garen. Tartalo, nik ez dakit zergatik duzun begi bakar bat, gehienek lotxatu du. Ixo, tartalo kaserri. Horregatik, gu guztiei buruz gehiago jakiteko ospatuko dugu izakien astea. Nolakoak zareten, nola sortu zineten, non bizi zareten, zuen arbasoak zein ziren, kontatuko duzue bakoitzak, eta horrela denok jakingo dugu elkarri buruz gehiago. Zer iruditzen? Primeran, iratxeak oso interesgarriak ara, Kimutzek pozpozik. Eta txikiak akerrek. Egunak banatuko ditugu, eta zer egin behar duzuen azalduko dizuen. Horrela zen guztia, erronka berri bat, izakien astea, ilusioz hartu zuten ikasle guzti. Eta euren etxetan galdetu zuten, beraiek buruzko informazio guztia. Eta egunez egun bakoitzak bere historia kontatu zuen.